Pues gaur oso egun garrantzitsua da, zeren a, aprobatu dugu lehenengo e, labideziketako legea, hemen Euskadien, eta gure oso garrantzitsua da, zeren azkenean ematen du erantzuna, e, bai gizartean, bai e, eskuntzan daukagun beharri. Batez ere, orain laugarren irautza industrialian daukagun erronkekin, e, erantzuteko martxan daukagun e, lanbidezeketako laugarren plana eta lantzen ari garen aurkesteko e, bosgarren planerako oso garratxitxoa da, zeratik babesemango diogu hor planteatzen diren neurri guztiak e, e, erantzun emateko batez ere laugarren irautza industrialari izan da bezala. Oso albiste pozitiba eta polita izan da guretzatago. Hoi emaz aprobado laga primera lei. de formación profesional de Euskadi y realmente es una muy buena noticia. Estamos muy contentos porque realmente es una ley necesaria que da respuesta a todas las necesidades que tenemos tanto en el sistema educativo como en el sector empresarial para dar respuesta a esta cuarta revolu revolución industrial que nos está haciendo avanzar de una forma rápida y flexible tenemos que dar respuesta a todas las iniciativas que se han ido planteando y que estamos implementando a través del cuarto plan vasco de formación profesional y también el que estamos elaborando y que presentaremos para final de año el quinto plan vasco de formación profesional por lo tanto es una muy buena noticia y realmente es para felicitarnos todos